Gabon jaun Andriok, Fernando Barrena sortuko bozera malea dago gaur gurekin. Azpimarra egiteko hainua eguzki urteaga eta ider alkorta ekonomiari ere begiratuko diogun ez eta horretarako gurekin dira astero Bezela, Adrian Zelaia eta Joseba Barandiaran. Aste artea, aste azken egingo den ordu magiko honetan azpimarra gehiago. Fernando Barrena, Gabon eta mila eskerazpen barra etortzea Gabon. Okarrezpan dago lehen aldia da ez Bai, uste bai, ez bai. Ba, eskerrak, eh? Zai. Etortzeagatik. gatik. E, iruditzen belema zaizu, ez kasuaren aritik gaur bertan Espainiako Kongresuan amai horrek talde mistoarekin batera eta beste zenbait alderdirekin batera egindako galderaren aritik aziko gera. Hain zuzen ere Espainiako gobernuaren lehen dakari ordeari e, eman ditzala argibideak egunkari batek galderatutako informazioa zeskatu diote ezkerra bertzaleari eta ezkerra bertzaleko hainbat kideri, era jarraituan e, entzuketak eta, eta jarraipenak egiteagatik. E, uste duzu argi biderik etorriko dela Espainiako gobernuaren aldetik? Bueno, ez dut uste zoritxarrez horrela izango denik, ez? E, o, oituta e, gauzkate eta zoritxarrez esan genezake horrelakoak e, entzutera, Eta jakitera, azken finean, e, bueno, ba, guk telefonoz eta hitz e, e, dugunean, badakigulako beste norbait egongo dela, entzuten ez dut uste gure kasua izango dela E, bakarra, baino nonbait erakusten du, bueno, ba, estatu espainolean e, e, demokraziaren inguruan dagoen kontzeptzioa nahiko nahiko urria dela, ez? Eta ohituta bagauzkate ere, nik uste dut azpimarratu egin behar dela, ba guztiz legalak diren erakundeak eta politikariak e, zelatan dituztela eta hori dela benetako eskandalua. Arritu beraz ez, baina eskandalagarri eruditzen zaizu beraz. Arritu ez, hori bertan pentsatzen ari atzokoan, okera, bai atzokoan, e, sorturen kontseilu nazionala izan genuela, eta nahiz asteburuko buruko, nahiz eta berri ez genuela ipatu ere egin. nahi dute, bai, e, oituta omen gaituzte baina nik uste dut guztiz e, salagarria dela. Eta errepikatzen dut, nahiz eta gure e, kasuaren inguruan eta aritzen direla publiko egin den, ziur naiz ez garela inondik ere bakarrak. <tutu> e, Amaiur ez dago sekretuen batzorde horretan Euskalderri eltzeleak egingo mendio zehen galdera, baina bada esanguratsua hori ere mm baita ikuspuntutatik. Bai, eta berriro ere ez gara bakarrak. Ez ez amaiur, ez Eskerra Republikana e, non bait estatua egun eratuta edagoen modu hori eta arkitektura hori hauzitan ba, e, jartzen dugunok e, ez dugu ez dugu eskubiderik e, jakiteko batzorde hortan hitz e, egiten e, dena, dana, ez? Da, horrek ere berri irakusten du ba gardentasun falta ikargarria. Estrasburgoko giza eskubideen ebazperenaren aritik oraindik ere badaude tiratzeko zenbait mutur. Adibidez, eh atentzio eman digu Grande Marlaska epaileak e, gorenari galdetu behar izatea beharrezkotzat jotzea, hain e, zuzen ere antzeko kasuak edo kasu berdinen inguruan erabaki hartzeko aurretik eh auztegi nazionaleko zigor hmm. salan kontrakoa esan zuen ez. E, zergatik uste duzu esaten duela hau orain grande marlaskapaleak? Bueno, guk e, epaia publiko azela ezagutu bezain azkar, baloratu denen eta horrekin batera esan gure ustez epaia bete behar zela bailen, e, eragindako presoek etzutela minutu bat bera ere gehiago eman, eman behar gartzelan, eta zentzu horretan uste dut hori mezu importantea dela eta momentu honetan errepikatu egin behar dela, ez? Minutu bat bera ere ez, azken finean Estrasburgoko e, auzitegiak esan duelako preso hoiek e, berain, berain kondena beteta daukatela. E, Inez del Rioren kasuan adibidez, e, lehenengo aterazena, bost urte gehiago emanak zituen, e, eta horrek e, preso asko eta askori eragiten e, diez, beraz e, luzapen e, gehiagorik ez, eta horrelako bueno, ba, luzamendu maniobraketa guztiz onartezinak e, e, direla esan, esan behar da. Nik uste dut esango nuke, E, Espainiako estatuari, e, gobernuari eta judikatura barne nahikotxo kostatzen ari zaiola Estrasburgoko auzitegiaren epaiaaren liserik eta e, egitea. Eta azken e, finean luzamendu haueken guztiekin e, benetan e, auzitan e, jartzen e, ari dira e, Estrasburgoko gortearen e, autoridadea e, bera epaia eman duenean eta errespetatzen ez dutenean. Zure hitzetan liserik eta egitea kostatzen ari zaion horretan kokatu genetzake e, galen azken presoa deitu izan da norren inguruan e, ezagutu ditugun informazioak kare agunkariaren bitartez e, ezagutu ditugunak eta horren bai. inguruan ere galen Horren, horren inguruan ne argipenak eman beharko dituzte, zeren Espainiako e, gobernuaren, Espainiako Estatuaren eh defendatzaile aritu zirenek Estrasburgoan eta planteatu egin zuten, e, adibide hori e, erabilita e, nola, bueno, ba neurri horrek eragin dieen eh e, kolore kakotzartean ezberdinetako presoei arrazoi ezberdinetagatik barruan e, zeudenak, gartzelan e, zeudenak eta, bueno, gero jakin izan dugu gezurretan aritu zirela Estrasburgoko eh kortean, ez? Berriro ere E, azki aski garbi utzita estatu espainolean e, bueno, ba, neurri desberdinak e, aplikatzen eh, e, preso presoei e, batetik preso politikoak direnei, eh, preso arrunteak ez direnei eta ematen zaizkien onuren onuren bestaldean eta gero baita ere bueno ba galen hilketengatik e, preso zeuden gizon honek nola ba 2002an uste dut okerez banago irugarren gradoa jaso egin zuela, ez? Uhum. Eskandalagarria eta gainera ba Estrasburgon gezurre izan izanak e, bere biziko esan nahi adoka. Edo zen kasutan e, gizu e, urte edo pasazituen kartzelan galeko beste e, zigortu batzuekin alderatuta nahiko txo gehiago da. E, Rodri, bai. Galindo generala datorki torkit burura. Eh? Bai, e, e, denez, hemen ere ba, galoiek asko agintzen dute. Ez? estatuak eta mesediak ordaitzen e, ditu eta nire ustez e, Galindo generalaren kasuan beste faktore batzuk ere badaude. Azken finean galen hilketen inguruan ez gertatu zen, e, erabat garbi geratu etzelako, eta pentsatzen dute estatuare itzaiola batere interesatzen e, tiratzea, horrendik ere egi horren e, parte handiak e, gordetzen e, dituztenen kasuetan. Gaur Emili Martin e, herriera mugimenduko iparraleko gozera malea, deitutazioak on espainiako uzitekin nazionalera e, herriera mugimenduaren aurkako polizia operazioaren barruan deklaratzera uko egin dio, esanaz, gizasku bideak urratzen dituen auziteki bat dela onartu ditzakela, horrek izan ditzake ondorioak bere buruarengan eta alderdi sozialistarik aldeginez, zea bere momentuan herrira babestu eta orain zer esango ote duen lebrantzuk erantzun dio ez duela uste euroagindurik jasoko duenik zuk zer uste duzu? Bueno, e, usteak uste badakigu zer gertatu den beste kasu batean, ez? Bere aizparenean, okerez banago, e, non e, agindu hori egon zen, Espainiaratua izan zen, eta oraindik ere, ba, irekita dagoen kausa e, baten parte e, sartu egin e, zuten, ez? Gu gauden kausa e, hortan, e, segurako e, operazioaren ondorioz ireki egin zen e, horretan. Nik uste dut, bueno, ba, Emili Martinek e, pentsatu egin duela eta arrazoian handiz, e, arriskuak badituela Madrilera joaten denean horrelako operazio baten testu inguruan ba e, ikusten ari garelako zeren bila ari diren herriraren kontra ireki e, egin zen operazio horretan bezalakoetan. bezelakoetan ez Zuk esan du nain zuzen ere zebiltzala e, presoak egiten dabi bai eztabaida oztopatzearen bila Bai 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 e, bueno dute azken finean estrategia hau ez dela berria ez e, ezkera estrategia berriaren inguruko eztabaida zabaldu egin zenean, e, aleginak egin zituzten e, estrabaida hura eman ez edin, eta hortik ausnarketa bat atera ez edin, eta hor daukagu batera gune kaso, eta Arnaldo Tegi, eta Rafa Diez, eta e, Arkaitz eta Soian ego, e, egoeran e, bueno, nahiko nabarmen da, zer gertatu egin zen hor, betzuten lortuta lortu, eta nik esango nuke herriaren kontrakooperazioan horren trazak ere hartzen zaizkiola, ez? Nik uste dut, Badakitela e, presoen kolektiboa burutzen ari dela ausnarketa bat e, aportazio sendoa egiteko bake prozesuari e, presoen mundutik ere egin behar delako eta nik uste dute bueno, ba, e, erreran operazioa beste elburu batzuekin batera hortara datorrela. Ezinezko edo behintzate oztopoak eta jarri e, aldera ba, osnarketa hori e, egin ez dadin, eta eragin politikorik e, izan ez dezan. Espero dezagun ere, horrengoan ere, ba, elburu horiek ez Ze ekarpen egingo diote presoak Euskal Gatazkaren prozesu honi, bake prozesu hori? Bueno, presoak eh, gartzelan eh, daude eh, motivazio politikoko delitoak e, eh, egin dituztelako, ez? Nik uste dute bakoitzak eh, eskubidea daukala eduna pentsatzeko, egin zutenaz, egin zutenaz, baina dudarik ez dago egin zuten horren atzean, eta kode penal Espainiarrean eh, jasotzen diren delitu batzuk eh, eh, izan da, aukera dagoela iritzi horiek izateko, baina motivazio politiko bat dagoela horren atzean, eta preso horiek, eh, preso politikoak dira nahi zuzen, oso lotuta daude hemen herri honetan eh, azkeneko berrogeita hamar urte hauetan pairatu dugun eh, egoerarekin ez. Azken finean beraiek eh, gatazka politiko baten eh, ondorio bat eh, bezala ari dira egoera bat eh, pairatzen eta beraz eh, guk errepikatzen eh, dugu etengabean eh, presoak eta izan behar direla momentu honetan bilatzen ari garen soluzioa eh, soluzioaren partea ez. Beraiek aktibo izan behar dute e, ba, lan hortan, erresoluzio lan hortan, beste gat, gadazka askoren erresoluzioan ba, preso politikoek parte hartu duten bezala. Edozen uh -huh. kasutan badira beste hau batzuk esikitzen dutenak edo eskatzen dutenak biktimak ere izan daitezela alde e, aktibo. Zuk uste parekatu daitezkela? Ez dut uste e, tipologia berdina ari garen, ez? Nik uste dute biktimen kasuan e, argi dagoela biktimei aitortu egin behar zaiela erabateko errazpetua E, aitortza erreparaziorako eskubidea e, daukatela, baina ez dut uste biktimak e, sujeto politiko e, direnik. Nere ustez, e, biktimek e, aportatu beharko lukete berain biktima izeratik, eta hori da nere uste sumea, e, etorkizun batean ez inongo eskema politikorik nagusitu dadin, baizeketa e, edozein izan da ere gizarteak etorkizunerako aukeratuko duen e, marko politikoa edo e, hartuko dituen erabakiak edo zein direla, ba, ez zuzen, inor e, ez pasatzeko beraiek bere garaian pasatu ziren sufrikario eta oinaze horretatik e, guztitik. Eta nik uste dute, e, biktima askok eta asko osartuko nintzateke esatera gehiengoak horrela e, pentsatzen e, dutela. Ez dutela iraganera begiratu nahi, baizik eta e, etorkizunera, eta hain zuzen etorkizun hori eskubidez beterikoa izan da den e, denontzako. Parot dotrinaren ebazpenaren adira e, asko esan da eta askotan errepikatu da kartzela politikan alaketarik etorriko tezen, inflexio puntu bat izango tezen, horrein artikusitakoaren arabera e, badirude Espainiako gobernuak bere adirazpenetan behintzat betikoan edo orain artekoan jarraitzeko asmoa duela. Badira bi urte aieteko e, adirazpena egin zenetik eta, eta ez dirudi Espainia eta Frantziako gobernuak mugituk edrenik oraingoan eh Rufi Etxeberriak eh, eh Rufi etxeberriak egindako elkarrizketa batean irakurtzen nuen agian bazela momentua bide horri horretan bueno elementu berriak edo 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 ekarpen berriak egitekoa ezkerabertzalea ze ekarpen egiteko pres dago momentu honetatik aurrera bide horri horretan Bueno, gustatu dute badugula ibilbide e, horri nagusi bat, ez? Eta hori da aietek orain bi urte maigaineratu gaineratu zuena eta esango nuke herri honen e, gehiengo politiko eta sozialaren babesa jasotzen duena inongo zalantzarik e, gabe. Hortan ez daukat inongo zalantzarik. Hala ere, egia da bi urte pasatu ondoren momentua dela ikusteko e, ze gauza egin diren, zeintzuk ez diren egin eta bakoitzak zenolako portaira izan du duen horri begira, ez? Baino argi dago hain zuzen e, bueno blokeo bat dagoela. Espainiako gobernuak egoerak aurrera ez egitea bilatzen duela, eta horren aurrean geldi egoterik ez dagoela. Gehiago esango nuke, esango nuke momentu honetan geldi egotea eta espektadorearena, ikuslearena egitea izango litzakela Espainiako gobernuaren jarren mobilista horri egindakiokeen emesederik handiena. Ez? Beraz, nik uste dute momentua heldu dela e, esparrutik pentsatzeko zen izan daiteken egin daiteken e, aportaziorik eraginkorrena e, gauzak mugitzen hasteko eta hain zuzen ba, prestatzen ari garen soluzioaren lapiko horren saltza E, loditzen e, e, joan, e, joan dadin, ez? E, nik uste dut, zukaldaritzako simil bat er, <laughs> simila, era, erabiliz, ez? Simil zona ba, e, barrena jauna, baina esan ditut ezkera bertzaleak bai, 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 Ezkera bertzaleak badu kompromiso bat prozesu horrekiko. Ezkera bertzaleak e, asieratik egin ditu bere hausnarketak e, biktimei dagokienean, Ezkera bertzaleak apustu egin du biolentziari gabeko eskenatoki e, baten alde. Eta zentzu horretan gukuste dugu bi aspektu horiek baita ere... E, hain zen, garrantzizkoa delako, esango eh, nuke zentrala delako eh, erabakitzeko eskubidearen eh, bermearen inguruko eztabaida hortan ze aurrerapen eman daiteken, e, eh, uste dugu momentua heldu dela eh, adostez, adostasun berriak eh, lortzeko puntu hoien inguruan. Guk eh... adostasun berriak norekin? Bai, bueno, pues ibilbide horri alde horren bide e, garapenaren bidean, hori e, bilatu nahi dugun e, guztion artean, e, eta eremu politikoan, bueno, dute, behintzat, e, badaudela diskursoak horren, e, bueno, ba, e, bilakaeran edo horren bilakokatu egiten direnak, ez? Eta nik esango nuke, herri honen gehiengo sozial eta politiko ordezkatzen dutenak. Nik uste dut, momentua eldu dela ere bai, ez bakarrek ezkera bertzaletik, itzik bai eta euskalderdi jeltzaleren ere eremutik, eta inkluso eremu sozialistatik, benetan pentsatzeko gauzak horrela jarraitzen utzi nahi dugun, edo momentua ezote den heldu hain zuzen, e, bueno, ba, agarretatik heltzeko zezenari, eta e, gatazkaren ondorio diren horietan guztietan, e, presoak direla, desarmea dela, e, biktimak direla, edo ta elkarrezke eta elkarrezketa politikoak direla, ezote den momentua heldu benetan e, serio heltzeko eta bostasun berriak elortzeko. Ezken finean, aieteren e, edukien, garapen e, berri bat egiteko. Eta hortan dudik ez izan, Ezkera bertzalea preste gongo dela oso eskuzabal jokatzeko. E kaipatu dituzu, e, askotan egozten zaio ezkera bertzaleari, ez diola usten presoei e, ezkera bertzaleak e, ba, adibidez sortu legeztatzeko emandako zenbait urrat emateko, zuek beti ez esaten dezu hori e, ez dela horrela. Edo zein kasutan orain parot dotrinaren aplikaziorako banan-banako urratxa e, onartzen mm -hmm. den bezala, onartuko litzake hau batez eta kolektiboki onartutako banan-banako erabakiren bat? Gunk beti onartuko luego euskal preso politikoen e, kolektiboak bak e, prozesua indartzeko eta aurrera begira planteatuko e, dituen e, erabakiak eta posizio berriak. Gu ziur gaude, momentu honetan ematen ari den eztabaida horren e, baitan, eh bueno, ba aportazio esanguratsuak etorriko direla, jakin badakigulako hain zuzen e, zer den presoen kolektiboak e, bilatzen duena eta e, hori da beraien ere mutik prozesua e, bideragarri eta atzera, atzera ezin egitea, azken finean prozesu hori portu onera eramatea, eta zentzu horretan e, hortik etorriko dena guretzako izango da oso garrantzitsua eta guztiz errespetagarria etorriko den e, edozein e, kontzeptutan dela. Eta hori eskatzen zaio desarmea, e, beinta berriz eta baita ezkera bertzaldearen barrutik eta hainbat ahortzek eta baita azpimarrako mailan ere, e, hain zuzen ere ezkera bertzaldearen ingurutik. E, ez dirudi e, Espainiako gobernuak edo Frantziako gobernuak interlokuzio lanik egin nahi duen ikzentzu horretan. Ordan posible da nazibarteko eragileen aurretan na, nolabaiteko alde bakarreko e, desarme bat e, aurkeztea, eranetako beste aukerak e, martxan jartzea nola baiteko, e, ez arrakalak edo nolabaiteko baiteko hmm. austurak sortzeko orain arte egon diren blokeo eratan? Bo, nik dut, horrelako kasuetan nazioarteko esperientziak erakusten digu egon daitezkela bestelako soluzioak eta momentu honetan e, gobernuak, gobernuak e, zera esan edut, biak, e, eta espainola E, horrelako dinamika batean eh, sartzerik eta eh, ez, eh, osea, ez duten ean sartu nahi, ez? E, jakina posible dela, bilatzea nazioarteko konplizitateak hori guztia eh, burutu alizateko. Baina izan gaitezen e, eh, konstiente e, eh, armagabetzea e, eh, bezelako ekin eh, batek behar duela eh, kontrapartean eh, nola baiteko onarpenik eduki hori eh, izan, izan nahi baldin badugu E, hori gertatu nahi baldin badugu e, ekintza politiko erakinkor bat e, prozesu baten e, testu inguruan e, hori egin aldera nik uste dute funtsezkoa, funtsezkoa dela bermatzea bermatzea e, parte guztien onarpena izango duen e, ekimena dela eta horrek eskatzen ditu segurtasun batzuk eta eta berme batzuk beste modu batez esategatik niri dutzen zait e, parte hartze gubernamental bat e, egonezean, teknikoki oso zaila dela horrelako horrelako zerbait e, aurrera eramatea. Mm -hmm. Naiz eta e, guk e, uste dugu armagabetzea e, prozesuaren agendan e, bueno, zugarrizko garrantzia daukan e, puntua dela ez. Mm -hmm. Baina momentu honetan iruditzen zait e, hainbatzuen aldetik diskursoan e, honetan eta az, azpimarra gehiagizkoa egiten dela hain zuzen bilatu egiten de, de delako e, nork bere gabeziak e, izkutatzea. Momentu honetan, diskurso publikoan etari armagabetzea, eskatzea eta presio hori egitea, batzutan borondatean ez egin badaitek ere, nire ustez, e, bueno, ba hori da, urari e, e, ezea izateko eskatzea bezala. Eta dagoineko esan duelako, hori e, duela egiteko, hori duela egitekoa, eta, e, bueno, iragarri egin duenean, denbora batean, e, horren inguruko, bere posizioa edo proposamen jakin bat jarriko duela eh, mai gainean. Gu Euskal Gizartearen pues, parte gehiena bezala horren esperoan gaude eta gainera nahi dugu izatea eskema eraginkor eta positibo bat ebake prozesuari begira. Zer ari da edo zer aritu da egun hauetan Euskal Herrian braian kurri, baldak ezu? Ez dakit, berria, nik ez dut ikusi, benetan harinez. nez. Uh -huh izan ere nazioarteko be, eragileek eta begiraleek ere epe batzuk eta muga batzuk jarri bai, zituzten bai, bai. eta muga amaitzera doa ez dakit muga amaitzen ari den honetan bueno, nola ikusten duzun ze baikortasun edo ezkortasunekin ikusten duzun eskuartean daukagun hau Bueno, nire ustez, epe horiek eta ere bateko malgutasuna behar dute, zen dute, beraieke epe orientatibo bat markatu zuten, kurtso berriaren hasiera ez, irailarekin uh -huh. eta, baina beraiek ere balakite zer dagoen tartean, e, kainan egon duzela etaren e, iragarpen bat e, beraiek kudeatzen duten gai horri dagokiona, eta pentsatzen dute, bueno, berriak e, ez dauden bitartean beraiek nahiago e, izango dutela, Ba, prebentzioz eta prudentziz e, aritzea, ez? Beraz, nik uste dut bueno, horre ba, etorriko direnean, momentua izango dela, Ba, bai, ni konbentzituta nago, iragarrita daude, ez? ni konbentzituta nago baietz, eta izango direla e, prozesua elikatzeko eta eta sendotzeko. Fernando Barrena, asko, azpien barrena egoteagatik, etorri berriz ere. Bai, mm, Eskarrik